ordudanik beti ibili gara mundu honetan, orain arte marka bakarra eduki dugu, Magalarte, eta aurten, txakolintxo barri bete datozku upeltegire, Jeuk deitzen da, Euskaldunen omenez, eta horre gara gu, ezta? Familia arteko upeltegi txikitsu bet, baina oso gustora eta gogoan dizatzen duguna lan. Momentu honetan nahiko bizie, inbarri edalako, azken ustaga zinekoa, afrutaue, eta fresko sartzen dana. Txakolinoen batek eskatzen dugu prozesu guztietan ganean egotea, lehenengo soloa da oso garrantzitsue, leku onak topetea landatzeko, ondo zaintzea soloa, matxa gustora egon daiten, eta gero upeltegiko lana. Uraitit etorten zan gaztea zanean zagarrakaz, txakolinegaz, lehenengo azokatik egon da hemen eta guretzako erreferentzia azoka bada beti, eta gero egoten dan giroa, jenteagaz, bezeroakaz, alboko postuetako jenteagaz, sortzen dan giroa eta esperientzia berezi dela eta danok osatzeko modukoa.